Aipaiztear dago bai, urte oso bat itxaron ondoren, badatoz sorgin jaiak. Bide luze baten ondorio dira sorgin jaiak. Bide horrek gutxienez 18 urte ditu. Nork esango luke, duela 18 urte, txosnen debekua eta gero txosna mantenduko genuela oztopo guztien gainetik. 18 urte hauetan, ibilbide luzea egin dugu sorginok. Herritik eta herriarentzat jai eredu alternatiboak sortu ditugu. Urtero badugu zer ikasi eta zer hausnartu jai eredu alternatiboen gainean. Ikasturte honetan ere, irailean hasi ginen hausnarketa prozesuarekin. Eta hainbat ildo landu eta mamitu ditugu. Euskara, feminismoa, zaborra, kontsumo eredua, ekoizleak eta parte hartzea. Balore horietan oinarrituz, eraiki ditugu aurtengo sorgin jaiak. Jai feminista, euskaldun, parte hartzaile, kontsumo eredu osasuntsu eta bertako ekoizle eta produktuekin osatutako jaiak hain zuzen. Ez da ez, hauntzaren gauerdiko ez dula aurtengo sorgin jaietarako prestatu dugun egitarago paroa. Kontzertuak, jolasak, sorgin bazkaria, antzerkia, olinpiak eta bar luze bat. Halaber, aipatu beharra dugu, aurtengo sorgin jaien omenduak pentsiodunak izango direla, pentsio duinen alde egindako borrokarengatik. Haiek izango dira txupinazoa botako dutenak. Amaitu aurretik, eskerrik asko lanean aritu zareten guztioi, parte hartu duzuenoi, parte hartuko duzuenoi eta besarkada bat parte hartu ezin duzuenoi. Maite zaituztegu. Gora sorgin jaiak! Gora! Osteguna 27, pijama eguna izango da, eta atxaldeko 6 kuadrien jetxera egongo da, zozongokin. Gero 8 txupinazua, eta gero gauen kilimak eta larrian gozo kontzertuk, eta aurten estrenatuko dugun ekintza berri bat, goizeko ordubitan altxoraren bila antolatua errintzea. Gero ostialan 28, sexu askapenaren eguna izango da, eta ordubitan sorgin bazkaria eta kontzertu akustikoa egongo da, importantia etxetik maitresnak ekartzea. Atxaldeko 6 ene badu, intzalkain eta bea egizabalekin gaztelekun antzerke egongo da, eta gaueko 11etan danborra da. Larun batan 29, elkartasun egunen, ordu batetan manifestazio egongo da, ordu biterritan elkartasun bazkaria, atxaldeko 5etan olimpiadak eta 7 bertxopoteoa. Goia iganden 30 sorgin egunen, goizeko 10etan bakaiu txapelketa egongo da, atxaldeko 4 eskoba txapelketa, gero aurten estrenatuko dugun beste ekintza bat, frontenis txapelketa atxaldeko 6etan, eta gero gauen optika, lier eta die ister. Eta astelena baten, atxaldeko 4 mus txapelketa, 6etan jam session eta itxiera gaueko 10etan. Aurtengo sorgin jaietan ere, eraso matxisten aurkako protokoloa martxan jarriko dugu. Txosna eguna izango da puntu morea. Edozen erasoren aurrean jo bertara. Egun bakoitzean bilagun izango dira protokolo horren arduradun. Horrez gain, zapi morea jarriko ditugu besoan babesgune garela adierazteko. Edozen erasoren aurrean aliatuak ikusgarri izan gaitezen. Beraz, jo haiengana edozen egoeraren aurrean. Dei egiten dizuegu babesgune kontsidatzen zareten emakumeoi, sorgin jaietako talde feministakoak ez izanik ere zapi morea soinean eramatera. Erasoen aurkako telefonoa ere izango dugu. Ez da, matxiloen aurrean rollo honik ez. Ez dugu erasorik onartuko. Egunak eta gaua gureak dira. Gora borroka feminista! Gora!